ariketa honetan, lau ekuazio batzik ditugu. Ekuazio hauetan, bitan agertzen dira logaritmoak, eta beste biletan agertzen dira berretzailetan x, hau da, ekuazio esponentziala dira. Vale? Kasu guztietan, logaritmoren definizioa eta logaritmoen propietateak ala izango ditugula aplikatu. Vale? Hasiko gara lehenengoarekin. Vale? Keiko baltzan. Logaritmo martar hiru berrekiz berdin bi. Bueno, badago propietate bat esaten duena, logaritmo baten barruan berreketa bat eukita, berretzailea kanpora aldalatara. Beraz, bidertzen dugun. X, logaritmo hiru berdin bi. Orain, x-a bakantzeko orain, x-a berdin bi zati logaritmo hiru. Hori izango zen, horren soluzioa. Vale? Eskaterra esan. Vale. Bigarna. Logaritmo x karraturena berdin minus bi. Bueno. Begira, lehen aplikatu dugu berretzailearena, ataratzarena, x-a salako, eta x-a urteten salako horlan logaritmo barrutik. Nik hemen berretzaile hau kanporatzen badot, x-a bakantzeko arazo barrena daukatze, x-a logaritmo barruan dago. Eta modu bakarra desagertarazteko logaritmo horiek edo ataratzeko kanpora da ekuazioaren atal biak logaritmo baten barruan sartu. Vale? Orduan, minus bi zeinen logaritmoa da? Minus bi da logaritmo martarra 10 ber minus birena. Vale? Eta orduan, zelan geratuko zen? Logaritmo x ber bi berdin logaritmo 10 ber minus bi. Eta orduan, logaritmoak desagertaraziz, daukagu x isa ber bi berdin 10 ber minus bi. Hori da modu bat, sarri ekuazio logaritmikoetan erabili behar dena. Tenen, hemen, aplikatzen badugu definizioa errezago irtengo zen. Zer esan nahi du x karratuaren logaritmo martarra minus bi dala? 10 ber minus bi izan behar dela x kuadro. Hau, irtengo zen zuzenean definiziotik. Vale? Beraz, aukera biak ditugu. Definizioa aplikatuz hobetu izango zen, beraz, ona llegatzen gara arinago, vale? Edo bestela, atal bietan logaritmo baten barruan sartu dana eta logaritmoak desagertarazi. Zelan ebazten dugu hemen x-a? X-a izango da 10 ber minus biren errokarratua. Hau da, 10 ber minus bat. Hau da, bat 10. Vale? Errokarratu danean, plus minus ipini behar dugu. Vale? Zer gertatzen da? Logaritmo baten barruan, zenbaki negatiborik edo 0 ez dira agertu behar. Eta duan, x-a kalkulatzen dugunean, hona etorri behar da, eta konprobatu, ea x karratua, x hauekin, ea emoten duen positibo edo ez. Karratu denez, beti emoten duen positibo, beraz, soluzio biak, x berdin bat 10 eta x berdin minus bat 10 biak baliogarria dira. Vale? Baina gogoratu behar dugu, hori begiratu behar dugula. Vale? Osea, ekuazioetan kontrolatu behar dugun gauza bakarra, egiten diren mugimenduak, x-a bakantzeko mugimenduak, da, ea mugimendu hiekin soluzio kopurua modifikatzen dan. Ea agertzen diren soluzioak ez diren soluzio barriak, edo ea desagertzen diren egon behar ziren soluzio bat. Vale? Kasu honetan, bakarrik egiaztatu beharko dunuke, ea ordeztuta logaritmoetan, ea positibo emoten duen. Kasu honetan, bai emoten da. Vale? Borren goldana, egin aizeteko bestea.
Eta beste biak dira ekuazio esponentzialak. 7 berrekiz berdin 115. Eta eskatzen digute, 7aren berretzailea kalkulatzea emoteko 117. Hori hain zuzen da logaritmoen definizioa, ez? X izango zen. Logaritmoa 7 oinarrian 115. Definizioa haitzik, Ze, X-a bada 115 emoteko 7aren berretzailea, X-a da logaritmo 7 oinarrian 115. Bestean, 5 ber minus X berdin 3, minus X izango da 3aren logaritmoa 5 oinarrian. Beraz, X izango da minus logaritmo hori. Ariketa hauek ere aldira plantea beste modu baten. Definizioak esaten duena konditon eukibarik edo beste modu da. Berretzaileak bakantzeko egiten duguna da atal bietan logaritmoak hartu. Edo zein motako logaritmo. Normalian eskatzen da berrekizuna oinarri moduan daukaten logaritmoa, baina edo zein. Imagina logaritmo martarak hartzen dituguna. Logaritmo 7 berrekiz berdin logaritmo 115. Orain, X-a konporatu egiten dugu bidertzen. X bider logaritmo 7 berdin logaritmo 115. Orain, X-a izango da logaritmo 115 zati logaritmo 7. Hauze, logaritmoen azkenengo propietatea aplikatzen badugu, da hau. Beraz, leku berdinera llegatzen da. Baina, sarri, erabiltzen dugu hau, berretzaileak bajatzeko logaritmoak aplikatu bieta. Ongo honetan gauza bera aldai. Begira. Hor, nahi guzu, logaritmo nepertarrak hartuko ditugu, beste, berdin da zen. Logaritmo nepertarrak. 5 ber minus X berdin logaritmo nepertar 3. Gogoratu, logaritmo nepertarra dela logaritmoa e oinarrian. Da zenbaki arraz irrazional bat, 2,7 balio duena, eta nondi datorren, ikasiko dugu, bere momentuan. Minus X kanporatutzen dugu, nepertar 5 berdin nepertar 3. Beraz, minus X izango da nepertar 3 zati nepertar 5, hau da, X izango da minus nepertar 3 zati nepertar 5. Hau da logaritmoa 5 oinarrian 3 minus, kanpoko minusaz. Beraz, ailegatzen da leku berdinera.